Tantoa errepikarazten ez badute behintzat. Entzun! Erantzun Beroitzek. Beroitzatak gustatu kantxa erdin. Hor, belotek kantxa erdiko gona baiti ez, eantzat. Zabaletaren zat. Ongi Beroitz. Oñatzek arroantxean utzi du, atzera Juanek. Gainean eta tanto! Beno, suerte buska bat behar izaten duela eta gorri ez ere antzeko zerbait esan beharko diago, Josean. 3 partida irabazi ditiztek, errazen irabazi dutena 22 eta 19, eta beste biak 22 eta 21. Esan dit, importante izateko lago txapelketa luze baten, suertea, eta bai, bengotxeak eta irabaztea zaila, eztek erreza, defensa ikeragarri. Kalidadea, gaur erakutsi, gaurre zaila ziren, baina atzenen irabazin di behintzat. Aurrera kondo. Zorionak, berrik asko kondo. Bueno, sorte pikin bat bukaeran, baina bukaeran bakarri, bestela hemen dana irabazirako izan da. Ene uste partio oso gorrokatu izan dua. Eibarko fronton esaten due jokatzen uzten dola, baina materiala oso azkarra fuerte atatzen da, eta hemen ritmo ikaragarri da. Da oso irregularra frontona, eta esigentzi ikaragarri hartzen du, ez da ritmo ikaragarri jokatu du, nik uste partioa handi bat izan duela, dena eman du. Eta azkenen, suerte pixoa duki dut, ahi esan oso pozik. Beraiek ere asko ematen diotelako, esan nahi dut, beraiek pilota bizi ibiltzen dute, beraiek agindu dute partidan gehienetan, baina badago beste partida bat ere, defentsan egiten den partida hori. Hasieran Josi Javierrek pilota batzuk aldein ditu, baina pilota gastatu dienen ja seguratu inda, ez? Da beak ematxe honen ikaragarri ematen dio, eta gero Juanek aurren hartzen duen ikaragarrizko indarra ematxe dio. Da hor txebiliga, sufritzen, eta esan oso pozik, ez? Partioa hundi ezen. Guainiken asko gelditzen da, baina esan oso pozik.